Kaixo denoi eta ongi etorri ezkaratzian saio berri batera. Gaurkoan, Igor daukagu hemen Iturrieta Sagardotegitik. Bai. Kaixo, Igor. Kaixo. Bueno, eta sukaldean, etxian ordu asko? Bai, etxian bai. Bueno, eskerrak, bestela bota inbarnu. Ondo, Igor. Bueno, zu gaur Aramaiotik zatoz, Bai. Iturrieta Sagardotegitik. Bai. Sagardotegia, baino ekoizleak ere bazeat, eh? Bai, hori ekoizlea gara, eta, bueno, egiten duguna, da sagardua, sukua, ospinak ere. Ondo. Eta, bueno, gauzak politak egiten ari gara. Bai, gauzak oso politak egiten dituzue. Eta gaurkoan, errezetatxo bat egin behar dugu, sagarrarekin, ia, dana. Vale. Bueno, oiasko pixkat ere sartuko dugu, ez? Gaurkoan egin behar duguna da, oiasko marinatu bat, sagardoarekin, eta ondoren txutnei bat sagarrarekin. Eta horretarako erabiliko ditugun osagaiak hauek dira. Oiasko paparrak, sagarra, tipulina, erremolatxa, sagardoa, ozpina sagarrarena, katza, oliba olioa eta gustoko belartxo bat. Bueno, Igor, Bai. lehenengo eta behin orduan nik prestatuko dut marinada oiaskoarekin. Lehen pixkat kontatu dizuet zer daramakin. Hemen oiaskoa ikusten duzu pixkat kolore arraruakin, ze hau berez ja marinatuta egonda, bai? Karo, marinatuak zapore hartzeko erabiltzen ditugu eta goizetikan jarri dut, eta bueno, baina pasatu dira 4 ordutxo eta kolore hartzen doaz. Orduan ez larritu, oiaskoa ona dago, bai? Baina, bueno. Orduan, karo, nik esan den sagardoa erabiliko dugu marinadarako. Noski. Karo, eta hemen nik ekarri dut, sagardo botila irikitzeko, sumillerra. Ze, ez dizuet kontatu, baina Igor, irikilazu mesede sagardo botila hori, Igorrek lan egin du, sumiller bezala urte pilo bat, Martin Berasategirekin. Bai. Kontatu guzu hori, mesedez. Beno, hasi nintzen Raúl Cabrearekin, hor Gasteizen, Zilken, eskolan, Martin Berasategi eskolan, eta gero, bueno, joan ginen Bilbora, eta ireki genuen Taiko hotelean, Ola Martin Berasategi eta Patri Martin Berasategi. Beida, bai. Eta hor egin genuen lan oso polita, eta ari dira egiten oraindik, Bai, oso ondo lan egiten dute egia da. Bueno, orduan, karo, zu Iturrietan beti bilezera horri inguruan, baina egia da orain... Bezero bezala. Hori, bezero bezala oso importantia da, batek lanera jun behar du lekura, bezero bezala ibili izana. Eta orain ja buru belarri zaude beraiekin. Bai, hori da. topera. Eta, jo, sagardoaren mundua asko aldatzen ari da. Bai. Azkenien ardo bat da. Bai, hori da. Sagar, ardoa, no? Hori da. Orduan dago fermentazio bat, alkoholika. Bai. Eta gero, ari dira egiten jende askok, apardunak. Bai. Bigarre fermentazioa botilan, gero irekiko dugu botila bat, ekarri dut, dastatzeko. Hori zuek ez dezute probatu behar. Eta, bueno, hori lan gogorra da, usta hasten da iraian eta hilabete bat egiten ditu usta, eta, bueno, egiten dugu sukua, 20.000 litro. Zukua ere hor daukazu, ez? Erakutsi, nik sagardo botako dut dira. Zuka oso ona da, gibela garbitzeko. Bai, egia da. Eta remolatxarekin brutala, Bueno, eta, karo, nik irakurri dut pixka bat, ez? Azkenean, Iturrietak, bilakaera bat izan dula, hasieran sagarra erosi egiten zen, ez? Baina, karo, konturatu ziren, asko zobea zala bertan prozesu guzti hori beraiek egitea. Orduan, landatuta dauzkazute, zenbat hektarea Iturrietan? Hektariak ez dakit, baina sagar ondoak ditugu, biak 400 gutxi gora bera. 400 sagar. Eta zenbat sagar mota dauzkazute hor? Sagar motak, 21, 22... Horren beste, Bai, dauz, mota asko, batzuk edia garratxagoak, beste mikatxagoak... Bai, hori da, ez? Eta polita da lana, eta, bueno... Karo, ze guk hemen, azkenean, ari garan egiten da marinatu bat, eta zergatik? Gaur egun, oiaskoa, bai oiasko, konbentzionala esango genduk, ez? Zapore gutxiko oiasko hori, badago, ez?
Marinatuak zer ematen dio? Zapore pilo bat. Baina, karo, baserriko asko bat hartzen dezunean, batzutan gertatzen da, dala pixkat. Tentia. Eta, karo, alkoholak zer dauka? Zer dauka? Azidotasun hori, ez? Eta, karo, zer lortzen dugu guk alkoholetan sartzen gure haragia? Ba, haragi hori biguntzea. Ze azido horiek egiten dutena da, bigundu haragia. Eta, karo, hori oso ondo datorkigu, adibidez, baserriko oilasko eder bat daukagunean, paparroiek pixka bat, mardultzeko, ez? Zegero, karo, zu jartzen dezu etxean, zure intentzio guztiakin, dirutxo bat ordainduta gero, horrek bere prezioa dauka, eta umeak asteia, gogorra da, bai, ez dakizen. Ez da posible, ez da posible. Eta, karo, gero nik ere, gustatzen zaiten askotan da, hemen ikusiko dezute, karo, jendiak sagardo asko eateu? Bai. Baino gehiago leike? Bai, ez dut ezagutzen, orain ez da ohiturak, sagardo ohiturak galtzen ari da. Hori da. Eta pena da. Eta nik beti esaten dut, jende askok esaten dula, ez da sagardoa irikiko, porque gero galdu ingo zait. Ez da galtzen. Ez da galtzen sagardoa. Sagardoak gero balio dizu lako gauzak iteko. Bueno, eta sagardoak hortarako balio dizu, baina egia dazuk sagardoa eguerdian iriki balin badezu, gauean ze pasatzen zaio sagardo horri? Bueno, ez da galtzen ezer, evoluzionatzen du apurtxuet, ezberdina. Ardoak bezala, ez da? Hori da, oksidatu iten da, egia da kolorea pixkat aldatzen zaiola. Bai, sagarre bezala. Hori da, zuk sagarra mozten dezunean, hor gertatuko dena da, oksidazio prozesu bat. Baina txarra ez dago. Ez. Orduan mesedez, iriki sagardo botila, eta eran. Bai, edo prestatu koktelak, edo... Prestatu koktelak, koktelak iteitu zuea? Bai. Bueno. Torri behar zara, Hoxe, bai, ez gumar naiz. Tardeo bat egiten dezute? Bai, egiten ditugu ya tardeoak, DJ-rekin, eta hori, azkenien lekua zora garria da. Oso interesantea da, bai, lekua marabillosoa da, ia da nik pixkat kotillatu detela, eta da zoragarria, da polita, ikeragarrizko bistak, ez? Bai, ditugu hanboto, izpiste, horixo, sandagurutz, eta hor. Bueno, paraje zoragarriak oso ondo asebetetzeko, bai, espiritua eta baita tripaldia, ez da? Hori da. Bueno, gu orain, ja marinatu dugu jaskoa, hor edukiko dugu, ahalik eta demora gehien, gauean egiten malin badezute, gau guztia utzi dezakezute, eta bertan mantenduko da ondo. Ordu batzuk balin badira, baita ere, ondo dago. Gu bitartean, prestatu behar dugu beste gauza bat, sagarrekin. Bai. Claro, hemen dator, como que no sabenea, baina bai badakizu, txutnei bat egin behar dugu. Venga, pasa sagarrak. Venga, jarri hemen. Gu sagarretaz ari gira, behin da berriz, sagarrarekin hitz egiten, eta karo, oilaskoari, pixkat, guarnizio mohura, pentsatu dugu egitea saltsa bat, jatorria da indiarra. Baina, bueno, txutnei. Zer da txutnei bat? Txutnei bat, azken finean da fruta, bai, baina ozpina jartzen zaio baita ere. Eta azukrea ez? Bai, baina sagarrak azukrea behar dute. Ez. Kiba, orduan guk ez diogu azukrea botako. Perfecto. Botako diogu ozpin pikin bat, eta sartuko diogu baita tipulina eta erremolatxa. Eta horrela egingo dugu hor, gauza gozagarri bixi bat, oilasko horri laguntzeko pixkat. Ondo, ezta? Perfecto. Venga, bazuk niri pasa tipulina eta erremolatxa, eta ni hasiko naiz oik mozten, eta zu sagarra moztuko duzu? Bai, gaba. Venga, fenomeno. Bueno, eta lehen kontatzen hasi zea orduan, zuek hasten zeatela prozesuarekin, sagarra jasotzearen prozesuarekin, eta, bueno, hor, bai, karo, ez dizute zer eman. Ez dakit, ahoakin oze pentsatzeten nik inbazula. Eta sagarra jasotzen dezute, eta, bueno, sagarra, zer egiten diozute sagarrari, a ber? Baina, hartzerakoan? Bai, karo. Bueno, hartzen ditugu, garbitzen ditugu apurtxuet. Garbitu iten dezu sagarra, hori importantia da, lehen ezan bat ere garbitzen, Ja, badakit. Baina, garbitzen ditugu, a ber, azkenien legaminak geratzen dira sagarra salean. Bai. El pruno, hori da. Eta azkenien, daukate impurezak eta hori, garbitu behar dire. Eta gero, prentza egiten ditugu, eta gero, zuko egiterakoan, batzu jartzen dugu zuko botillan, eta egiten ditu hori enbasatu, prozesu hori, eta gero
bestea, botatzen du kupeletan eta hasten da fermentazioa. Eta han bertan? Irauten da, ez dakit, 3 hilabete, baina beti dago azitzen, hori... Bai, prozesu bat, ez? Prozesu bizi bat da, urteko ardoa baita ere izango litzateke sagardoa, ez? Bai, hori da. Urteko ardoa, baina, bueno, esan diezun lehen bezala, azkenien garratx hori kilantzarako ona da. Eta, bueno, ari gara egiten hori pardurena, egiten ditu bigarren fermentazioa botillan. Bai. Eta hori, urte bat ipintzen dugu horre botillan fermentazio hori bigarren egiten, eta gero egiten dugu degoiado esaten dena. Bai. Bale, hemen esplikatzen naizena azkenean txampainaren prozedura bat izango litzateke. Karo, bera sumillerra da, eta nire hitz egiten dit, eta nik ez nahi sumillerra, baina nik gustatzen zait mundu hori, eta zeo zer pixka bat ulertzen dut. Baina, karo, hemen jendeak ulertu behar du, Igor, ondo. Eta, karo, gu ohituta gaude, sagardoa barrikan sartu, bere 3 hilabeteak itxaron, eta, bueno, negua danean oso bixia dago, eta gero udarara botillan iristen danean, ja beste gozotasun bat dauka. Bale, zuek aratago zoazte. Zuek egiten diozue, bigarren fermentazio hartzidura bat, botillan. Karo, hor, gelditu dira legamiak, azukreak, eta horrek segitzen du prozesu hori, ezta? Bale. Eta gero, degoiado hori, zer da? Zer egiten diozue botella horri? Dago ze, legamiak haue voltatzen ditugu. Hori da. Geratzen dire hemen legamiak. Bai. Eta gero, izotzekin izosten ditugu. Bai. Hori lepoak. Bai. Eta gero, daude goiador bat, da patu txiki bat. Mozten duena. Mozten duena. Eta gero... Buru moztatzailea, ez da? Buru moztatzailea. Eta gero, hori, ateratzen da legamiak presioan hori da. Eta gero, gordetzen dugu, eta jartzen diozute tapoia, eta bere baita ere, bere sarea metalikoa, ez, tapoi hori eusteko. Karo, egia da, txampainaren prozesua guk hemen ez dugula ezagutzen. Ez? Kataluniako zona alde hortan egiten dute kaba, Frantzian ere egiten dute, baina guk, kuriosoa da, txakolinarekin ere badago, ari dira, eta hortarako ere behar dira, apal berezi batzuk, botila horiek buruz bera edukitzeko baita ere, ezta? Zuek horiek ere bertan dauzkazute iturrietan? Ez, zati, nila bila jun behar nintzen. Iturrietara galdetzen aber nun dagoen gela hori, Gero ditugu hori goiko partean, bolta batzen ditugu boltak eta... Bueno, eta listo, ez? Pixka rustiko eran egiten da, hori da, eta gero ja... Baina ona geratzen da, Seguro baietzen, niri egia da asko interesatzen zaidala, berezia da edo zer gauza, ez? Niri sagardoa asko gustatzen zait, goi herritarra naiz, orduan bai ala bai. Eta egia da, sagardoarekin egiten ari diran hain gauza bereziak, ez? Porque, bat izan daiteke txampainaren mundu hori edo hartzidura horiek, baina beste batzuk ere badira... Bermuta ari dira prestatzen... Sagardo bermuta. A ber, eta? Eta ona da, Eta ona da, gara, zesan bar dizu sumillerrak, ona dala. Oso ona. Benetan, atxo etorri zane bezero bat, eta nire eraten duten Martini. Baina nola eraten dut, ez de mode, hori ja pasata dago, ja. Jauen, amar, eta dastatu hau, eta joder, ze ona. Bai, ez da? Bai. A ber, baina ez da bakarrik zagardua, egiten dute zagardo eta ardoarekin. Klaro, hori da. Eta botanikoak ere sartzen dizkiozute. Bai. Eta hemengoak bilatzen dituzue? Geuk ez du egiten, egiten du Juankorek anaia, Benito. Baina, baita gertukoak. Bai. Ez que hemen sobrare dago friki asko, edarien munduan, Asko, ari dira egiten ere, ez dakit alda esan, baina CBD-ekin. Bueno, gauza bereziagoakin, baita ere, hori da, bai, hori da oso bereziak, hor utziko dugu. Bai, eta bueno, eta ari dira egiten ere, hori, izotze sagardua, ezta? Bai. Ardo txuriekin, ez, Alemania inguruan baita ere egiten dian, hori da, ez, izozte ardoak, matxoiek izozte prozesura pasatzen dienean, eta orduan zer da, sagarra izozten da?
Ez, bueno, hemen egiten dutena da pasifikatu. Bale, osea, lehortu. Lehortu, hori da. Behi da, bale. Egiten du, ura galdu, bai, eta azukrea igotzen da, ados. Gehitzen da, eta gero egiten dute prentza hori. Bai. Eta ezuko oso gozoak ateratzen dira, bai. Eta gero fermentazioa txikixe bat. Bai. Eta zoragarria da, be. Jolin, bai, igual beste, bai, hola, lautan eta erdikoak kendu. Bai, hemen orain hizketan gauden bitartean egiten ari garena da txundei hori prestatu. Eta hortarako, tipulina desente moztu dugu, eta orain sagarra ere txikituko dugu, eta bertaratu egingo dugu. Eta gero, erremolatxaren zurtoinak erabiliko ditugu. Ze, karo, azkenean, zuek ere, sagardoa egiten dezunean, sagar prensatuarekin zer egiten dezute? Gero hori da baratxarako. Hori da, ziklo hori, itxi egiten da. Hori da. Konpostatzen dezu, ongarri bihurtzen dezu. Azkenien guk lan egiten dugu ekologikoan. Bai, hori da. Eta, bueno, da favori dana ekologikotan, eta, bueno, azkenien... Prozesu horiek ematen ditzute aukera hori, ezta? Zuk hasieran sagarra erosten zenuten, gero landatu zenuten, orain jazue kontrolatzen zute prozesua, eta gainera, balurrari bueltatzen diozu, ezta? Bueno, pixka bat bertatik hartu dezun hori. Eta gainera ez dezu soberakina sortzen. Hori ere garrantzitsua da. Bai. Horrek ere beste prozedura bat beharko luke, ez? Azkenien, hori da, esaten ari da hainbeste ekologikoak eta kilometro zero eta hori de sostenible. Bai, jasangarritasuna. Sostenible hori, jasangarriak, eta geuk egiten dugu lan hori. Eta nahi dugu hori egin, eta sinesten dugu lan horietan. Bai, eta bueno, egiten dugu dana. Nik usten dut, Aramaion ere ohitura handia dago, sagar, ekoizle handiak dira, sagarrarekin badaukate alako, urteak badira Aramaion ekoizten direnak, eta mimo hori jartzen diozutenak, eta nire aitak beti esaten zuen, guk lehen hori itxen gendun. Nik usten dut azkenean ez garela ezer berria inventatzen, ez da? Koktelak akaso bai, baina prozesuak igual ez. Eta garai batean gauzak ondo egiten zirenean, ez da? Pixkat horretara bueltatzea dala gakoa, ez? Azkenien bueltatzen ari gara, apurtxoak. Bai. Ez da erreza. Ez da, baina bueno, nik edarien munduan ere, ez? Badagola horrenbesteko, abanikua, ez? Kriston aukera pila daude edarietan, baina, bueno, guk sagardo egiten genuen, Asturiasen ere bai, Afrikan garia jartzen zuten eta beste mota bateko edari batzuk alkoldunak egiten zituzten. Bueno, kulturalki danok eman diogu pixka bat txarroari, aguantatzeko. Bai, hori nahi badezu, hemen. Nik azalak badakizu zer egiten duten sagarran azalakin? Zer? Gaietak egiten ditu. Bai, usteak, nola? Karo, lehen esan dezu, azalean gelditzen dira legamiak eta, baina zaporea ere askotan hor gelditzen da. Bueno, pixkan nastu jazu hau, bestela igual erreingo zait, hoi da. Gatza purba botako diogu. Bai. Holaxe. Venga, oso ondo. Txutneiak ere, esan behar dut, Indian asko jotzen dela pikantera baita ere. Zuri pikantea gustatzen zaizu? Asko. Ara, behi da. Bueno, orduan pikante pixka bota barko jo nire, porque bestela aspertu ingo zaigu gor. Hola da, bihotxerako. Karo, eske hola gehi datezu gaina. Hoi da, karo. Hauek danak dakizkite, Sumiller, muy elegante dakize, baina azkenen danak. Elegante, alkandorakin etorri zaigu. Bueno, hau pixka bat eraingo diogu, gero sagarra botako diogu, eta erremolatxa ere bai, tani pikanten bilanoa. Karo, pikantea esan dezu gustatzen zaizula. Nik ekarri dut, Marruekosen erabiltzen duten jarisa espezien asketa bat, bai? Guk hau, karo, beti bezala, gu Bergarako Xirondo azokan gaude, elikaenearen babesean, eta bertan gu dauzkagu gauzatxoak, gure gauzatxoak, Ezpeletako piperrautxa badaukagu, baina, karo, hori da como suabia, Orduan esan demone, jaki egor etorri dan, Marruekoseko jarisa sartuko diogu, pixkat, pikante txuagoa dala, bai? Orduan, guk hemen tipulina eduki dugu zueztitzen, ja kolore pixkat hartuta, pikantea botako diogu hemen. Venga, fenomeno. Ze, usaintzen daia,
Bai, hoxe ba. Eta orain ja, hau zu ez ditu degula, sagarra botako dugu bertara. Venga. Perfecto. Eta sagarrarekin batera, nik moztuko dut, erremolatxa pixkat. Esan dugu kolore hori behar gendula. Bai. Bale, eta, bueno, karo, nik ekarri de gaur Marruekoseko zea hori, ze ezpeletakoa da pixkat, hola, goxogoa, baino, karo, aziak eta importanteak, biazuek, badaukazute alako, ze ari zarete egiten, venga, kontatu. Bat, ari gara, Euskal Herriko azien zarean laguntzen, eta, bueno, gera, como los guardianes, ez da ekin nola esan, eta horre iturretan dago, dute hor hasiak, eta kondoratzen ditugu nola dauen, tortzen dire hasiak ez dakit. Agurainetik. Bai. Eta inpitzen ditugu hori iturretan, eta nola azitzen diren. Hori da, ikusteko ez da, nola egokitzen diren lurrotara, nola... Eta gero ez galtzeko gure hasiak, ez bakarrik sagarrondoak, baita gure loreak. Bai, klaro, ze sagarrondoak hitz egiten dugu, baina sagarrondoak frutua emateko polinizatu behar dira. Hori da. Eta lore horiek polinizatzeko behar dituzu beste lora pilo bat eduki baita ere. Hau da, azkenen ekosistema bizigarri bat eduki, ez? Eta biodibertsitatea deitzen zaion hori, ez da? Jo, ze polita dan proiektu bat hain osoa izatea. Hori da, oso polita da. Ze, karo, azkenean zuk jendeari eta hau sumilerrak beti egiten dezute, ez? Zu zeo zer edaten ari zara, baina horretzean oso historio potenteak egoten dira. Bai. Eta kontatu behar da hori dana. Bai, kontatu behar da, nondik dator ardo batean matxak eta ere gure zagarrondat nondik dator, ze euskalduna zara eta hori da, ez? Zenba gauza lortzen dira horrekin. Horregatik dauz las deos, ez daki? Bai, denominazioak, ez? Jatorri, hori da. Izenpetuak, hori da. Hori kontrolpeari edukitzeko eta gure frutuak eta gure gauzak egiteko, Euskal Herrikoak mantentzeko eta ez galtzeko, azkenien... Bai, ze Goierrin askotan aipatu dugu, ez? Guk ere badauzkagu gure, eta lehen garai batean 50 piko barietate zeuden. Bai, eta guk ez ditugu, nik ez ditut ezagutzen, ez dakit 3 olau ezagutzen ditu. Eta listo, ez egia, baina, esan nahi dut ez, ohiko sagarra jaten dezunean, pixka bat, hori da, golden, reineta, baina badaude horren beste barietate ez da, San Juan sagarra... Nik ez ditu ezagutzenen denak. Ez, hombre, eske, hori da, Juanjok bai. Juanjok seguro, hori da. Berak egiten du hori mimo hori zagarrondoari. Baina, dauz pilo bat, eta denak desberdinak, eta, bueno. Bai, karo, eta lehen ere hitz egin dugu hasieran, ez? Sagardo bat lehen zan sagarrak aprobetxatzeko edari bat, baina gaur egun ja beste egitura bat dauka, ez? Eta zuek sumiler bezala zuk zure partetik, ez? Ni daztatu behar ditut, eta gero, ez zaio, Juanjo, hau da garratza, hau ez da ona, hau falta zaio zeo zer, eta, bueno, hori... Eta gero, bezeroi, aholkatzen diogu, azteko kupelonetik, eta amaitzeko bestetik. Beste ontatik. Baina hor sagarra asko nazten dira. Bai, normalien, kupuruak, eta berroi, eta hogei egiten ditugu. Bai. Azkenien. Baina, bueno, azkenien hori da teoriaz. Bai, kupas deitzen zaion, ez? Hau, oreka hori, el ensamblaje bilatzea, bai, hori da. Eta, bueno, azkenien daztatu behar duzu, eta ez zaizu gustatzen, berdin da. Ze kupas, ze nasketa, berdin da, zer erabilidezun. Egin ditugu bi kupelak, zagar berdinekin, eta biak desberdinak dira. Bai. Hori da, zergatik, ez dakigu, hori da magia. Hori da, sagarraren magia, horrela dituko diogu. Gu hemen ere ari gara gure magia egiten, eta txunde iontako erabili dugu orduan. Tipulina, sagarra eta erremolatxa, baino ikusi dezute, erremolatxaren zurtoina ibili degula, ze askoz ez biguinagoa da, eta
gozotasun berdina emango dio, bai? Baina erremolatxa raiatzeko utziko dugu, adibidez, eta fenomeno. Gozotasuna erremolatxak eta sagarrak ematen dio, azidotasuna sagarrozpinak. Pitin bat botako dugu, eta hau edukiko dugu goxatzen, estalita, ordu erditxo bat edola. Bueno, Igor, listo errezeta, ez da misterio ondirik. Zartagi on bat, bai, hau burnizko zartagi bat da. Trukoa hemen beti zein da, betikoa, bero egotea. Eta gero, parrillan eta plantxan berdin ez mugitu gehiegi, ze azkenean behar duguna da pelikula bat egitea biskor-biskor. Marinatutik, ja beste zea bat dauka, bixi-bixi, eta hemendik platerera. Orduan, nahi badezu, ipini hemen ohetxo bat, gure txutnei horrekin, egiten dugun bitartean ja usaiak ere notatzen dira, marinatuarenak, bidez polita, bez? Eta alde batetik egiten da momentuan, buelta emango diogu, eta pegatuta balin badago itxoin imar da pixkat. Zatik oraindik ez dago. Hori da. Eta horrela, kolore ederra, ikusten dezute ja badoala. Ze zartagi hauek, marabillosuak dira, plantxan gauzakola askar egiteko. Zuetan ere parrilla dezute? Ditugu parrilla, bai. Eta, bueno, ja, udan astera doa eta ja, amaitu da demoraldia, sagar demoraldia, eta aldatu egingo dugu menuak, eta hasiko gara, parrillan, arrainak, eguneko arrainak egiten, olagarruak, pikantones, jasko txikiek. Bai, jasko txikitsuak ere bai. Hori egingo ditu, hor, terrazien. Gozagarri marabilosua. Bai, karta txikiak izango dugu, baina polita eta, bueno. Bai, eta diferentia baita ere. Diferentia, bai. Hori da, bueno. Desberdina eta, bueno. Bai, eta gainera aukera ematen dizuez, hitz egin dugun sagardo mota ezberdin horiek, ez da, pixka bat gozatzeko. Hori da. Bueno, gure oilaskoa ikusi dezute misterio handirik ez daukala, plantxan egin dugu, bukatzeko nahi izan ezkero, belarikutu batek beti laguntzen du, ez da? Oso polita. Eta, bueno, orain ja, platera aurkeztuko dizuegu, bere txokotxuan. Bueno, Igor, platera prestatu dugu. Bai, oain maridajea prestatu barko dugu. Bai, eta, bueno, maridajea hasiko dugu hau apardunarekin. Bikain. Pasaden astean egin genuen degoiado. Bai. Eta, bueno, egon da 16 hilabete gutxi gora bera kriantzan. Bai. Eta, bueno, haber zer moduz, haber gustatzen zaizuen, ala ez? Polikidoa, entzuten da, hori da. Bueno, gu hemen txe, ikustezu ez plana, eharra, Baserriko jasku marinatua sagardoan, sagar txutneia eta sagar txampaina, iturrieta, ezin da gehiago eskatu. Zuengatik eta hori da, osasunagatik.